Niri gaur egokitu zait lanaren burujabetzan aurkezpen laburra egitea hasieran eta saiatu naiz ekonomia sozialera aldatzaileen printzipioak pixkat nire ibilbide pertsonaletik edo adierazten. Ni kooperatiba batean hasi nuelako nire lan jarduna eta gaur egun ere militantzia feministak ere batu nago eta azkenean hor dagoen leloa pertsonala politikoa badela pixkat hortik saiatu naiz printzipio hauek modu lurreratuago batean adierazten. Eta bien artean lanaren burujabetzaren kontzeptua, azkenean ez merkatu kapitalistaren mesedetan dagoen lan jardun bat egitea, baizik eta azkenean lurraldearen eta behar sozialen mesedetan egiten den jarduera ekonomiko bat garatzeko lan eredua, eta hori ez lanaz hitz egiten dugunen ere enplegua, baina baita ere enplegua zen eta erreprodukzio lan eta karga guzti horiek aintzat hartuaz. Nire izena Ibai Fresnedo da, Irukil Arrosa kooperatibako kidea eta hemen Hernaniko kooperatiba izan da, Hernaniko burujabetzen etxean daukagu gure lantokia. Guretzat hasieratik eta prozesu honen hasieratik oso garrantzitsua zen batez ere polo kooperatiboen garrantzi horrek, ez? Bai egia da lurralde baten bueltan edo eskualde baten bueltan gure kasua dela Beteri Buruntza kooperatiben artean eman daiteken interkooperazio hori oso beharrezkoa zela. Ez bakarrik baliabideak partekatzeko, baliabide ekonomikoak kasu honetan, baizik eta bestelako kapital mota horiek ere plazan jartzeko, plazaratzeko eta partekatzeko gure jakintzak, gure kasuan Irukil Arrosa kooperatiban oso importantea da batez ere gorputzen burujabetza, eta herritarrei nolabait gaitasun politikoa eta gaitasun soziala hori gara dezaten tresnak ematea eta horretan gabiltza lanean eta olako pedagogia moduko bat egiten.